konferentzia hau eskaini nahi dizuet Euskal Herri hobeago baten alde lanean ari zareten guztioi, eta gogora ekarri nahi nituzke gaur hemen ezin duten hainbat pertsona, hain zuzen ere euskal preso eta iheslariak, besarkada handi bat beraientzat, baita ere ja etxera etorri direnentzat, barrura sartzeko arriskupean dauden guztioientzat eta beraien senide guztientzat. Prezeski, gai benetan serioa hartu genuen. Gerrak, amildegi eta zubi. Gogorra ere bai, hola esanez. Baina zer esango dizuet, izan diren ekitaldietan, izan diren hitzaldietan, astelehenetik, asteazkenera bereziki, garbi utzi dute gure hizlariek, Euskal Herria, hausturaz haustura, amildegiz amildegi urtetan zehar ibili bada ere, beti izan dugula gaitasuna, zubiak eraiki eta zubien gainetik aurrera egiteko. Beti aintzina egin dugu eta hau ere guzti horren lekukotza dugu. Urtero, hemen txebiltzen gara eta pentsa, ze ondo, ezaltzeat egondo sentitzen hemen, danok, elkarrekin. Bai, aste honetan ikusten ditugun besarkadak, aurpegiak, musuak, benetan beroak dira eta estimatzekoak zuek zuen artean izaten dituzuenak, eta guri ailatzen zaizkigunak ere bai. Beraz, eskerrak bihotzez ematen diguzuen berotasun guztia honengatik. Tira, baino, gerrak gora eta bera, zer esango dizuet, Euskal Herrian hala ere, oraindik ere bada bai, nun burrukatua, nun aurreratua, nun aintzinatua, zenbait korapilo askatzeko baditugu, baina hala ere, indarra ez zaigu falta. Iparraldetik etorri gira, Senperetik biak, Baigorritik eta Ramon Berakoa. Ez direla aski egiten, hori argi eta garbi. Problema da beti ditugula ederrak arraiteko herri bat garela eta herri hori ez dugu egiten. Herri bat ez da mapa bat, herri bat ez da marrazki bat nunbait edo pintada bat pareta batean. Herri bat da harreman bat jenden artean. Eta harreman hori ez balin badugu egiazkiz egiten, orduan ez dira herri bat. Eta hori da jendeak ulertu beharko duena. Herri bat ez da aldarikapen bat, herri bat da, nola erran, konstrukzio luze bat eta eraikin luze bat eta ari gira egiten, zuei esker. Familia bezala, bat da familia, baina bakoitza bere. Iparraldean badira aurre iritzi batzuk, erranez hegoaldeko aurrek, ez dute usaia olako ikusgarririk ikusteko, dena da azkar eta ez dira egonen, ez dute atxikiko. Gaur jogatu dugu bai, hor ziren aurrak, gurekin ziren.
krisitik aparte, hegoaldean ez dagoela, iparraldean aurkitu aldugun politika. Haurtzaroari begira. Haurtzaroari begira, eta bai artea eta eskolan artean. Egituratua da iparraldean. Argi eta garbi erraiteko, nik adibidez bada 5 urte guain nabilala eskoletan, baina artista bezala, eta eskoletan nabil, baina ez erakasteko zerbait, baizik eta nire lanaren erakusteko. Ez da gauza berdina. Ez nago pailazo bat erakusten ari nola egin behar den pailazoa. Pailazo bezala joaiten malin manez eskola batea, pailazo izaiteko da, ez erakasteko. Ez naiz erakaslea, eta hori da pixka bat frantzitik datorren dinamika bat, nonbait, artistek hartu behar dutela eien lekua artista bezala erakusteko edo eramaiteko eien artea eskoletarat. Kini bakaia utilizkat, eta ere nahi ukitik entzuleta bat erdi! Artea hizkuntza bat da, euskara bezala, matematikak bezala, hizkuntz horiek hartu behar dira albezen goizik. Eta poesiarena goiz-goizik hartzen bali mauzu, geho ez duzu atxemaiten bost edo 10 edo 12 urtetan ez duzu atxemaiten beste mundu batektik etortzen den zerbait dela, ez? Bizi izan duzu tipi-tipitatik eta gauza normala daukazu. Ez da mezu bat pasatzeko, baizik eta mezuak pasatzeko ahalmentze bat eta mezuak hartzeko ahalmentze bat ere. Demagun zertarako egiten dira bertso txapelketak. Ez baita ez bat denak bertsolari izan ditezen, baina bertso zaleak hain izan ditezen, eta hori da pixka bat gure gauzak ez. Ahalik eta goiz hartu beharretu aurrak, eta erakutsi artea ere bat dela. Nik are gehiago erraren nuke, artea denon eskuetan dagoela. Artea da personaren hariman, eta persona bakoitzak du almen hori. Gu eskoletara joatian hori transmititzen dugu norbait. Bai, preseski ikusten hori egan nahi nuen ere haurzaindegietara eta eskoletara joaiten girelaik ikusten gaituzte aurrak arribatzen, normal, eta prestatzen, eta dena montatzen, eta aldatzen, eta makiatzen, eta beraz edo nork egin daiteke azkenean, ez da hain... Errezki atxemaiten dute, errezki harrapatzen dute hori, eiek ere artistak izaiten aldirela, ikusten dutelarik doi bat kautsitzen dukula guauk ere aurrak izaiten. Trukaketa bat bada ere nunbait, eta hori lortzen balin bada, magia martzen du. Edozein zubi iparra eta hegoaldearen artean gutxi dauzkagu eta horiek sendotu eta askoz gehiago berditu. Aida gauza, baina oso poliki pena, ez da mal, ez? Oendik ere elkarren oso ez ezagun eta hori eskolan dudara da bai. Aida poliki, baina ez aurrera iparregoa eta gora iparregoa. Gu euskal kantagintzaren benetako historia kontatzea etorri. Euskal kantagintzaren benetako historia. Bueno, osua ere ez, Jakin beharrekoa, eta ez denote apunteak hartu beharrik. Apunteak ez, Ez, dena liburuan dago. Liburuan? Urrutiko intxaurrak! Gure memoria. Gure memoria, bai? Tapa gogorrekin. Oso gogorra, tata, bai. Zortzirun dogeita sei horrealde, zirraradarre. Zemat, bai? Bederatzirun da, irrogeita amazazpi horrealde, zirraradarre. Kampuan izango zuen bukaeran, modu honian. Bikotea gehala ere esan ezatigu. Bi gaitu eta... Ja, baina bikotia zea
Esani. Nik solfek ez daukada, gure ertzaina izela. Ez urra! Orain izan jalen, iri uniformea gustatzen ezki? Onberenak, txikitan. Eta desfilea. Txikit, aste santukoak, txikitan. Eta martxa militarra. Txikitan! Sandia, txikitan. Martxa militarra, lo hartzeko. Martxa militarra lo hartzeko, eta zehazka kantak zen. Nervioso batzen diguten. Michele Sekoparen alaba, Hamleten, badia. Hamlet bada jabeiek ere iparraldekoak eta hegoaldekoak eta bizkaitarak eta Nafarroakoak eta kartzetea, ez gehiegi ere gauza, baina eta batzuk nire ibilia izan jendeekin eta nire Ximer taldekoekin kreazko borobila egin du, oso terrorita eta, esperientzia batzuk izan dira eta normalagoa izan barko lukeoako transbasio hori ez, eta nire jendia hori da, bizkanak hori hortan ere. Bai, elkarri zagutzen, biziko elkarri zagutzen. Niretzat iparraldekoa hastea funtzio oso importantea du loturak eraikitzeko iparraldea eta hegoaldearen artean. Iparraldekoa seguran egiten da, aste honen arira beste toki batzukin ere harremanak egonkortzen dira, baina garbi da hemengo ohi praktikak erakusten du. 18 urte hauetan harremanak sendotu direla iparraldeko zati baten eta hegoaldeko zati baten artean gutxienez, eta horrelako gehiago izango balira Euskal Herri guztian zehar, inontakoak asko lagunduko luke gure hartako zuriak ere batzen. Eta bai, nazioarekuntzaren ildoan ikusteko horako ekimenak oso importanteak direla, beharrezkoak direla, ze azkenean eguneroko bizitza hortan, eguneko harreman horietan, eta ezagutzen dugu elkar eta konturatzen gara azkenean egibera garela ere. Nik uste egibera izatearen funtsezko arrazoia dela ere hizkuntza oinarri eta oinarri kultural bera daukagula. Erdaratik zaila da zuri horiek eraikitzea. Orain, beste idazle batek idatzita, ororen buruan zertxu entzunik nagon soldado on haren ahotik zagoztepea. Batetarik badukezue ororen izaria, ondak ere galdatu diotanean, ja gerran izana, egona handuzaz, beso bat moztekotan ukanik, orai sendo behiz gerlarak, lehen aldian bezen nekez, joanen denez ala egeskiago iardetxitau, ez tiki, baina finki. Diote anitz biziki nekez doazila bigarrenean. Ni ez, eta bertze asko enekin. Lehen aldian ez ginakien zer ikin hauden. Orai ba, gu aurki lalabizi etxaila garaituko duela Frantziak, bere lagunekin badakidu. Hortan da guzia. Nork eganen daut horako soldadoa ez dela soldado ona. Kokatu behar da desertoreen garaian.
hainbat soldadu itzultzen zirenean aste bateko egonaldia egitera Euskal Herrira, batzuek nahiago izaten zuten mendiz joan hegoaldera eta gero asko Amerika aldera gerrara itzuli baino. Bazekiten han goizarraperan hilko ziren. Edo hanka bat galduko zutela, edo aurpegia galduko zutela, aurpegia hemen fisikoa, aurpegia, batzuk dauzkate, aurpegi zati bat galduta. Bizirik gelditu dira, bera. Eta askok desektore izatea erabaki zuten. Eta hori, Euskaldun jator hauentzat, abaizentzat batez ere, zen lotxatzeko gauza bat, lotxatuta zeuden Euskaldunen jarrera horrekin. Beti erakutsi nahi zuten, bai, batzuk koldar batzuk badoaz, ez dira ez da gizonak hori egiten dutenak, badoaz, ez dute uko egiten dute gerrari, baina behar baitugu gehiengoak oso soldadu onak direnak, oso frantses onak direnak, eta etengabe hori zen mezua. Iparraldea uste dut hainitza dela eta hegoaldea ere hainitza dela. Beraz ez da inbeste hola labur biltzen al. Kantatzea Amaiurren eta kantatzea Urepelen gauza bera da. Eta kantatzea Bilbon eta Maulen ez da gauza bera baina ara. Atik gu adibidez Baztanetik oso urbil senditzen gira. Beraz, dependitzen duze plaza den eta nolako entzulegoa den, baina hemen adibidez seguran gaur kantatu dugu Urepelen kantatuko ginuen bezala eta entzulea ere agerizen ajeta hundirekin segitzen ari zela eta plaza bat izan da. Iparraldean arrosan egiten zen lehenago eta hor bai iparraldeko eta hegoaldeko ere hainitz jende biltzen da eta beraz festival horren kari egin ginuen arrosako kantu hau. Eta honekin bururatuko dugu beraz. Mila esker. Arrosako zolan, kantu zirimolan, naiz eta telebistan ez gaituzten modan, Euskararen gara, lokarri azkarra, gau biru honetako gure artizarra, zazpio langilez, sutsuta ekidez, orain eta geroa ez ditezke legez, kontzertunen bidez, musika ez diez, Euskal izenta izana betikotz bat itez, zazpio langilez, sutsuta ekidez, orain eta geroa ez ditezke berez, kontzertunen bidez, musika ez diez, Euskal izenta izana betikotz bat bitez. Kokata hamburguesa, Euskaldun madresa, gustua batzea ere zer dugun egesa, endu nahi digute, bihotz da bertute, izaki kronikoak egin nahi gaituzte, jore ezagun bada, horaki aldaba, multinazional horien herria ez gara, Retoi eta Korsikar, Kanako Tzitandar, norbedera izateko gardezagun indar, jore ezagun bada, horaki aldaba, multinazional horien herria ez gara, Retoi eta Korsikar, Kanako Tzitandar, norbedera izateko gardezagun indar. Munduko herrien irratirren, bilgune goxoa guk dugu urtero hemen, uainen hildoan, asmoa geroan, elgarren ezagutza daukagu gogoan, munduko erronkak, herrien borrokak, bildu gara osteko zapalkutzen sokak, dantzaka irria, kantu zilargia, gauontan zorion da Euskal Herria, mundu
joteko zapalkuntze txokak, dantza eta herria, kantu zilargia, gau hontan zoriontsu da Euskal Herria. Rai, rai, la, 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 rai, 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 la, rai, la, rai, la, rai, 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 la, rai, la, rai, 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 la, ra, la, la, rai, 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 la, ra, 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 la, rai. Dantza eta irria, kantu zilargia, gau hontan zoriontsu da Euskal Herria. Nik egia da batzutan damutzen zaitala ez dadin trukaketa gehiago izan, ipar eta hegoaldeko kantariekin adibidez. Eta badira kantariak hemen ere ezagutzen ez ditugunak, hemengoek iparaldekoak ere badira hainitz ezagutzen ez direnak. Eta egia da menturaz kantuaren dako behintzat nik untxatxe eman ezakela bultzatzea hori eta gehiago egitzea bai. Eta gure kasian nola gu urepelekoak giren, urepele batika juntu jubil. Egia hor, naiz eta hegoaldeko lehenbiziko herriak izan juntu urbil, urepeletik, aldudetik, bankatik. Oartzekoa da, ez dela ahemanik. Ordeon, bide batzu bat dira, bide txikiak dira, menditik barna joan behar da. Eta alta Garazi edo Donapaleu baino urbilago dira herri horiek. Bainan bada lan egiteko oraindik aheman horiek berriz sortzeko. Garai batez izan da, aheman bat adibidez aldude eta bastanen artean, gure aitatxia matxien garaian, nula etzen kotxerik, oinez joaitekotan, horrezuten joaitea urepeletik Elizondora, urepeletik Garazira baino, oinez urbilago baitzen eta ahemanak sortzen ziren, eta orai hori desagertu da, eta badalan hortan bai, oraindik. Bueno, azteko zoriontzekoa da olako gaia hilotzia iparra egoa bezalako antolakuntza bat. Iruditzen zait agroekologia eta etorkizun iraunkorra eta nekazaritza eta lurrai beira jartzia gure kulturan parte dalako eta gure izaeran parte dalako importantea dela. Iruditzen zait jende asko hendik ez da jabetu hortaz, ez da. Orduan, honen ingurun bakarrekan agroekologia zitzeiten danean edo nekazaritza iraunkorra zitzeiten danean kalitatea, herri lana, berdintasuna, hitz asko etortzean ikustet behai lotuta ez da. Eta nik ustet erakusketa ez hasiera, zerek lehen gaurtian ere zerbait egin zan, iparragoan barrenen, aurten ebai, azoka urtero egiten da eta horri eustia nik ustet importantea da. Gure bizitza kalidadiaz hitz egiten dulako honek. Ez bakarrik jaten dugunan kalidadiaz, eta bakiu jate duguna gehala, ez da. Baizik eta gure ingurumenan kalidadia, bizitza kalidadia, zer nolako lurraldia dakaun, zer nolako lanpostu ditugun, zer nolako baserritarra nola tratatzen dugun, eta barrez. Beste alde batetik horrek berdintasuna ekartzen du, ez da garai batean baserritarra bat zidurintziala, ez dakit, galdutako eta azken putzak zian herritarrak, ez da. Eta nik uste doain berreskuratu behar dugula alderantziz, ez gure bizitza kalidadia ematen diguten horiek diala, ez? Orduan langilean edo industrian edo zerbitzutan lanian aidan beste ozein bezain beste edo garrantzitsua badiala gure jendartiantzako, gure herriantzako. Beste alde batetik agroekologia zitzeitiak ekartzen du nire ustez salto izugarri bat, ez da, eta horretik postutzen naiz, hau adibidez seguran ikustia erakusketa hau, ez da.
da aurrea begira jartzea, ez da. Auzolana, nik uste eta auzolanan kontra joan naiz, ez da, definizioz, eskenean auzolana beti zerbait negatiboa dalako. Auzolana egiten dugu, ez dakiz zer falta dugulako, edo bide bat ez dakaulako, edo etxe bat erre dalako, beti sorrera negatiboa da, ez da. Eta aldiz, nekazaritza iraunkorran ikuspegila ulartzen hastiak esan nahi du, etorkizunea begira gaudela, ez da, urrutia begira. Ez da, zerbait negatiboa ez dira etorkiguna, baizik eta zerbait positiboa planteatzeko gai behar, ez da. Pixka bat da, zerainen azkeneko urtiotan egin nahi, izaten nahi, egiten nahi gehala, ez da. Eta hor, hau seguran, hola pentsatzen hastia, nire ustez oso importantia da, ez da. Ez bakarrikan garai batian zertzen hau, hain darra, ez dakiz erdi aroko, hori hor dakau, eta oso importantia da, baina etorkizuna diseinatu behar dugu, ez da, eta hori da benetan herri jaitia, ez da, eta auzolananean pentsatu berrian, herri lanian pentsatzia, ez da. Iparra eta egoa gehiago ezagutzeko. Iparra gazte garaien iparraldea ikurriñen guzti joten ginen. Eta orain berriz, han iparraldeen euskaraldetik eta nahiko lanak indabizte. Eta hori ezagutu. Aldatu ez dut uste funtzioan atzeko aldatu denik, Igual bertako hegoaldeko hende gutxi iparraldeko gehiago seguroko txokoak eta lumak egindako marrazkiak oso errealak eran egindekoak. Afalondoan telebista egin da egon ordez, marrazki egiten lasai jarrita. Buruari lan handirik egon gabe. Pazientzia egiten. Kuadro hau ni azkeneko 8 urte zenbat emazkean. Musika eta pinturaren arteko erlazioa aztertzen eginez. Eta biak pinturako koloren harmonia eta musikako soinuen harmoniak elkarrekin ze ikusi badaula, teori batzu badaude, Aristoteles egia ekartzen zen hori. Eta hortan txaginet, musikoaren horan egiten, biek aztertu eta elkartu nahian. Lotura hori lortzeko aleginean, oraindik ez dut, erabat gustora ez nintzen ditu. Eta bide hortakoa dako orain seguran mural bat margotu batet, errebote esaten dut. Eta era hontako mural bat izango da, pintura eta musikaren arteko erlazio aztertuz, eta horrek egaren den, ikusteko gutxuna bera nolako izango zen, ze estilotako izango zen. Ni usteat baiet, urte behiniko hauek baino erlazio naturalako bat. Bai. Asko, jende asko entzun duzu, Frantzia jundak. Frantzia, baina junda izan. Bandaia. Iparralde hori jende asko ez du sentitzen. Muga balagon bezala. Bestela junduzko Frantzian daudela uste dut. Balore, kultura balore asko daude, han hemen ez dauzkatenak, eta hemen han ez dauzkatenak. Eta lehen kortoago izango zen, eta berdintxoago izango zen kultura eta hemengo, baina oain desberdinak. Xubero batetik Bizkaia asko aldatzen da. Xuberoen aberastasun musika betik izatea dago, eta hemengoak
oso diferente dira. Batzen gaituen gauza bat behintzat euskara da. Euskara hain aberatsa da. Euskara eta iparraldekoa, Zuberokoa diferentea da, aberatsa da, eta Nafarra ere bai, gure esanik ez. Lehen zailago egiten zen bi euskaldun bat Zuberokoa eta bestea Gipuzkoarra ezketan zitea ulertzea oso zaila. Oain ez zaila egiten da, baina horitzen egin. Aberatsa da eta zaindu egin duke, oin datuare badaukagu eta datu horrek gauza askotako balio dugu, baina euskalkiak deseusteko ere bai, balio du, baina gure euskalkiari eutxi marri egin duke, balitzel ere. Importantia iruditzen zaitzen eta azkartze ditu eskualdunen arteko harremanak, hegoaldekoen eta iparraldekoen arteko harremanak, bai erran, baina seguru aski garatu behar dira, azkartu behar dira, eta hori da parada polit bat, pixkat denetik ikusiz, denetik aituz, jendeak nahasiz ere, hori iteko parada bat, arrunt hori duitzen zait. Lehenbizko gauza da elgarri zautu, gehiago, eta azkenean atseman baitu gure puntu komunak baitu, ez die beti agerian, bilatu behar die pixkat, baina baitu eta lehenbizikoa da, biztan da, eskola, hizkuntza. Ne ustez indar handienak horre eman behar die hortan. Eta kontzientzia bat sortu, badela mugaz gaindiko komunitate bat ere eskuaraz bizi dena. Eta batzutan muga egunero gurutzatuz edo bertzen azaz, baina mugaz gaindiko komunitate eskualdun bat bada, hori da errealitate bat, ezin ukatu bat, eta gure esku da, behar ba gure kontra baitu zenbait gauza, baina gure esku da ere gauzak egitea, elgar hobekio izautzeko, ez bakarrik besta giruan edo hori ere polita da, baina egunerokotasunean, ez dakit, lagun bati bisita bat egiteko eta hobekio izautzeko Bizkaiko herritiki bat, Siberuko herritiki bat, ohitura desberdinak ikusteko. Hori gure esku hasteko, gure esku dena hori da nire ustez. Beraz, gaurko gaia edo proposatu dutana da erranaldi itxusi bat, identifikazio prozesu anitzak 19. mendeko eskolarria. Esplikatuko dut, piskat zartako hautatu dutan hori, eta zerra nahi dutan horrekin. Azkenean, ekimen hori da iparra egoa, gerrak eta amildegi edo zubi. Nik hartu gehiago amildegi edo zubien ideia. Azkenean, zerk egiten gaitu hain errez ikusita iparraldeko edo zerk egiten gaitu hain errez ikusita hegoaldeko. Zer da gure arteko, ez dakit badain iparraldekoik, zer da gure arteko funtsazko diferentzia, ze izaten da. Hori da pixkat gaurko gaia, ez? Ertziko kapelua ere ematen dela iparraldean, eta ertze zabaloko txapera ere ematen dela hegoaldean, hori desberdintasun txiki bada, desagertzen dena gainatzen eta gazteak ez dute ere ematen kapeluik, desagertuko den diferentzia bada. Nire ustez hor ez da funtsazko diferentzia. Funtsazko diferentzia da, zoek denek bakizuela nor den Belen Esteban nahi ez. Belen Esteban bakizu nor den. New York hemen, ez daki nor den, aparkatu denek bakizu nor den. Aldiz, hemen New York ez daki nor den Michel Drucker. Michel Drucker da Frantziako telebistako bat, New York ez daki hori. Gauza tiki hori, azkenean, gauza tiki horrek gauza anitz erran nahi du, eta hori da gure arteko funtsazko
amildegia. Bigarren kantua Urriska, izenburu eta jende aurrean lehen aldiko eman genuen hementxe bertan, seguran, dorrazen behitu urte. Asteburu pasa joan ginean Aldude aldera, Aldude aldean han bada Urriska izeneko mendia. Eta ibilaldi bat egin genuen arantz, eta gure artean doinu irlandar bat hola zebilen, eta ja gaitzak jarriko nizkionez, eta ari ginen ez gure artean, eta ibilaldi hori izan zen momentua, Urriskan. Gerra eta errefuxiatuak. Badakit hau sartzen dela zera zuek urtero egiten duzuen iparraldekoekin ziklo horietan.
Eta berez, hau iparraldekoekin nahiko lotura handia ikusiko duzuen bezala dauka gai honek eta erbesteratzeena eta orduan gertatu ziren hainbat gauza. Baina, gerra horrek ondorio oso luzeak izan zituen, errepresioaren aldetikan, eta errepresioa hasten bada batekin, handi batekin, euskeraz baditugu beste 3 errepresio horrek hartu zituen bideak batzuk gutxienez islatzeko. Bat, espetzena, beste bat, eriotzarena, kentzen badiogu gure eriotzena, eta hirugarrena, erbesteena, edo erbestearena. Espainia osoan, horreit esateko, Estatu Espainiarra bilakatu zen kartzela handi bat, hain zuzen ere, betidanik zeuden kartzelez gain, beste kartzela batzuk sortu ziren. Hor duzu esatako Iruñaldean, guai nahiko ezaguna da, baina urte askotan nahiko baztertuta egon dena historiaren lanetik taola, Eskaba edo San Cristobal gotorlekua. Hor duzu esateko patioa, goititik hartuta, hor ez dago teiaturik, zeren hau egin zuten mendi batean, tontor batean, presoak nun nahi. Ez bakarrik Euskal Herria, baizik eta Espainia osoan. Puerto Santa Maria, Burgosen, Alicanten, Madrilen, abar. Ez bakarrik gizonezkoak, baizik eta emakumeak. Emakume asko, hain zuzen ere, estateko Errepublikako urtetan egin zuten kartzela handi bat, moderna, hain zuzen ere, eta giza legez egindako kartzela berri eta ez dakiz zer, Las Ventaskoa gero bilakatu zen esatako gerra horren ondorioz kartzela latz bat milaka eta milaka emakumeentzat. Eta horregatikan, 29 iritsi baino lehen badaudeia hainbat jende erbestera jundirena. Hor, ditugu hainbat zifra horiek beti dire nahiko gora beratzuak, zer, estadistikak ez ziren egiten eta, egiten ziren bezala, eta askotan gertatzen da esatako Gipuzkoatik aldekindako bat, Irungoak izate batako, sartzen direla gero Kataluniatik Espainiara, eta gero horiek berriro daude bigarren honetan zenbatuta, eta orduan zifrak zaila da esatea zehaztasun handiz. Baina, kalkulatzen da, 1926an Gipuzkoatik ja 15.000 alde gizutela. Ipar frontea galdu zenean, 160.000 lagun. 1928an, Aragoi, Huesca aldean eta abartan, 24.000 lagun. Eta batez ere, erbesteratzerik potoloena izan zen 29an, Otsaian, Martxoan, Katalunia, Barcelona frankistek hartuta gero, edo hartzeak zegoenean, orduan suposatzen da 250.000 lagun kalera ez zera, Frantzia aldera edo erbestera juntzirena. Izan zerien beste batzuk, baina asko gutxiago, Madrid aldetikan, Valentziara eta Alicantera, Afrika aldera juntzirenak edo jozutenak, eta gutxi gora bera, ateratzen zaigu holako zifra. 600.000-tik gora errefusiatu edo erbestera. Nun kokatu ziren horiek? Gehienak Frantzia. Gero, gehienak Frantzian, baina baita ere Errusiara 4.000 lagun, Europako beste estatutan, Britania Handian, Belgikan dela 3.000 lagun, Afrikan 10.000 lagun, eta Amerikan hasieran 1.000 lagun, baina gero ikusiko dugun bezala, Frantziatik ere bai asko eta asko juntziren Ameriketara, eta orduan Amerikako erbesterak askoz gehiago suertatu ziren hurrengo urtetan.
Berriz ere hurbildu gaitezen arira, taberna berezia ta jon komeni da. Kantatuko dut hemen ezker eskubira, zu kantatu ezazu atzera begira. Zu kantatu ezazu atzera begira. Beraz hau da iparra, ta hau da egoa, ezker eta eskubi jende generoa. Gorputzak ere badu bere endredoa, lepoa hotza eta sudurra beroa. Lepoa hotza eta sudurra beroa. Hau jende mordoioa, hau oberbukina, segura da inguruko kapital haundina. Ez da inarraroa, gaurko imagina, uste dut gaur dagola jenderik gutxina. Lalai, lararai, lararai, jenderik gutxina. Pentsatu zenbat mutil ta zenbat neskatxa, aforoaren legea ez aldugu pasa. Nik neuk egingo dut bersoen jolasa, eta zuk bitartean hartzazu arnasa. Larai, lararai, lararai, hartzazu arnasa. Harrizazu berriz, aginduan truke. Zeren komentario bat egin nahiko nuke, pelikula bat ere bakerotatute, hori omentzan segura dela hogei urte. Lararai, lararai, dela hogei urte. Beti aurrera atzera, segurarrak babesten betiko antzera, zeraingo pistolero batzuen tankera, guain izalgoak datoz gaztago datzera. Lararai, lararai, gaztago datzera. Oraino mendaukera Euskadi askatzeko, aukera eduki dut bai hauei aditzeko. Ausardia izan da hori kantatzeko, aspaldiko kantua da aurre gozatzeko. Urtetan joan dira milaka aukera, baina oraindik ere bidean aurrera. Beste kopla baten zion askatu euskera, alakoren batian askatuko gera. Eskerrak geran oso jende egoskorra, ta pazientzia ere badaukagun horra. Batzutan negarra ta bestetan mozkorra, baina hemen irautea dugu derrigorra. Pazientzia badugu umorea ere bai,
Umorerik ez bada irautzak ere jai. Beti ezin askatu eta askatu nahi. Ta kantatzen diegu askez daude nahi. Oraindik bada asko askez dagona. Ea noizbaitek harri genitzaken ona. Haiek gabez da betea gure zoriona. Haien zai daude segura Hendaia eta Baiona.
Gauzak gora eta bera, zer esango dizuet, Euskal Herrian hala ere, oraindik ere bada bai, nun burrukatua, nun aurreratua, nun aintzinatua, zenbait korapilo askatzeko baditugu, baina hala ere indarra ez zaigu falta. Eta bakoitzak izango du bere gerra, baino gaur preseski guk zehazkarena nahi dugu gogora ekarri. Guk ere hala uste bai dugu, hasieratik gaur egunera zehazkak ez duela, oraindik ere atxeden hartzeko astirik izan. Zehazkaren izenean, Ur Gorostiaga. Beti borrokan ari izan behar dugu eta aurten izan dugun azken urtea biziki gogorra izan da. Baina erran nuke zehazka gerezi ondoa dela, eta gerezi ondo horrek baditu 31 da, 31 ikastola, eta urte guziz loratzen da, eta urte guziz geroz eta gerezi gehiago sortzen dira arbol hortarik. Gerezi horien barnean hazi bat, euskara, eta edatuz doana emeki. Gerezi ondonek sustrai edo erro biziki sakonak ditu, Euskal Herri osora edatzen direnak. Zehazkaren 45 urteetan iparra egoa bertan egonda hastapenetik, oroituko gira iparraldeko guraso batek eta hegoaldeko irakasle batek sortu zutela ikastola, eta gero emeki garatuz joan da, bai iparraldeko jendea eta initzetan beharturik iparraldera joan den hegoaldeko jendearekin. Beraz, borroka bai, ez da oraindik bururatua, badugu lan egiteko. Beraz, hor, enbata gogorra dugu, haize hotza heldu zaigu, baina horri aintzin egin behar dugu ikastola garatuz, euskara garatuz, eta bereziki Euskal Herri mailako indarrak elgarrekin emanez. Egon hon berriz. Liernik aipatu du aurtengo lehemazen edo gerra edo aipatu da. Egun eguraldi politunekin, gerezi ondoa loretan, aizkorri gibelean elur pixkatekin, irri hainitz, bi egunez hor pesta giroa. Emaiten hemen ere alta berri konfrontazioaren parte atal gogor bat bizi izan da eta bururatzen ari da. Guk nahi dugu bizi bakean, holako giro ederrean, herri bat egin, eta Euskarak gaitu egiten, Liernik erran zuen duela 19 urte hemen abiatu balimazen historio hau, iparrer aldeko eta hegoaldeko jendea elkartu bazen, zen ere herri batekoak senitzen girelako, baina ere hizkuntza bera dugulakoan. Irrintzi hau eskaini nahi dizuet Euskal Herri hobeago baten alde lanean ari zareten guztioi, eta gogora ekarri nahi nituzke gaur hemen ezin duten hainbat pertsona, hain zuzen ere euskal preso eta ieslariak, besarkada handi bat beraientzat, baita ere ja etxera etorri direnentzat, barrura sartzeko arriskupean dauden